Zegamako toki alai pilotaleku eta kiroldegitik arratsalde on dizuela pilotazaleok. Gaurkoan Gipuzkoako Goierri eskualdera etorri gara. Ostera ere Zegamako toki alai pilotaleku honetan jokatuko baita dos pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 26. jardunaldiari dagokion partida bakarra. Batetik Eneritz Arrieta eta Maite Mujika izango ditugu elastiko gorria soinean daramatela eta aurkari Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu izan behar zituzten, baina gaurko laukotean eta beraz karteletan bada aldaketa txiki bat. Ane Mendiburu ez baita jokatzeko moduan, eskuko mina tarteko eta atzelari Nafarraren partez beste Nafar bat etorri da. Promozio mailan ari den Leire Oskoz Lanztarrat. Tarteka, Marteka, Leire Oskoz lehenengo mailan ari izan da, iaz bertan okerrezpan naiz Etxebarrian aritu zen ordezko lanetan eta gaur ere lan berbera egitera, ordezko lan egitera deitu dute ados pilotaren ordezkariek bertara Zegamara eta Leire Oskozek biziki kontent onartu du gaurkoan hemen aritu beharra eta elastiko urdinarekin ariko da Naroa Etxekolonea Zubietararekin batera bikotea osatu aurkari Eneritz Arrieta eta Maite Mujika dituztela. Aurkezpenak egin ditugu, baina beste ezertan segi aurretik. Irantzu Etxebeste gaurko aditua agurtu beharra daukat. Arratsaldeon Irantzu. Arratsaldeon unai, arratsaldeon ikusentzule guztiari. Partida garrantzitsua bereziki Arrieta Mujika bikotearentzat, Etxekoloniak eta Mendiburuk edota Etxekoloniak eta Oskozek ez dute ezer izango jokoan, baina garrantzitsuak izango dira. Jokoan izango dituzten 4 puntuetatik 2 gutxienez, Arrietarentzat eta Mujikarentzat. 4. postuan sartu nahi baldin badute behintzat, sailkapenean datorren astean bukatuko den ligaskan oso estu izango direlako gauzak. Bai, hala da, ez? Maite eta Eneritzentzat ja 4 partidu geratzen zaizkie, baina haientzako izugarri garrantzitsuak dira, ez? Puntu haiek pilatzeko, azkenean hor mugan daude, ez? 4. postu hori jokatzeko, eta bueno, pentsatzut gaurkotik hasita nahiko dutela puntu hori eskuratu eta pixkanaka aurreratzen joan. Eta bueno, Naroa eta Leire gaurkoan puntuen bilaketa hortan ezer jokatzen ez badute ere, haien maila eman nahiko dute eta bueno, partidua irabaztera aterako dira. Sailkapen azertan den berrituko dugu, sailkapen buru dira pasaden astean garaipena lortu zuten Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala 10 partidatik 8 puntu lortu eta 37ko aberasarekin, 2. postuan Ruiz de Infante eta Leire Galeano, 10etik 6 dituzte irabaziak eta 35 puntu kantoko puruari dagokionean, 3. berriz Barrokal eta Agirre, puntu gutxiagorekin, 8etik 6 dituzte Magik eta Naroak eta 34 puntuko aberasea, 4. postuan berriz Iturriaga eta Orbegozo, 10etik 6rekin eta 26ko aberasarekin, 5. puntu premian diren Arrieta eta Mujika, 8etik 4rekin eta 15ko aberasarekin, eta jada 6. eta 7. postuetan ditugun bibikoteak aurrerako edota ezertarako aukerarik ez dute izango. 6. dira Aldaregia eta Ruiz de Larramendi 10 partida jokatu eta 3 irabazita -43 puntuko aberasarekin, eta 7. eta azken postuan 10 partida jokatu eta batera irabazi ez duten Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu ditugu -104ko aberasarekin. Eta gaurkoan Naroak eta Anek deus jokoan izango ez badute ere, txapelketari agur esatea puntu batekin bada zerbait eta horixe nahiko dute eta horraxen bilaterako dira kantxara. Bai, agian beraientzat ez da izan txapelketarik onena, ez? Azkenean, partidurik ez irabaztiak pena hori izan dute, baina oraindik haien aukerako dituzte, ez? Azken 2 partiduotan, eta ia kantxan gozatu eta puntu hori eskuratzea baduten. Bertara etorri naizenean, aipatu dit, Naroa Etxekoloneak gaur ez dagoelan eskuetatik ez baita bilongi, eskuak binduta dauzka. 2. partidatik beraz, 9 partida erreskan eskuak minuta dituzula jokatzea bada zerbait eta alde horretatik aitortu behar zaio. Uarte argazteari medizua, baina ez da bat ere erraza noski, eskuak ongi ez baldi badaude, zeure maila ematea eta kantxan euneko zaudela, kantxara euneko zaudela ateratzea. Bai, azkenean eskuekin jokatzen da, ez, pilotari kolpatzi aldi oro eskuko minakin, pentsaz zailtasun duen horrek,
Eta bai, aitortu bertzaio izan duen indarra ez, partidu guzti horietan horrela partiduak antzinera teitzen saiatzea, eta bueno, eskuak ongi ez daudenean pilotan jokatzea oso zaila da, orduan hortik ere pixka bat haien puntuak ez lortzeko izan duten ibilbide hori. Eta etxe koloneari eta Oskozi dagokienean, esan beharko dugu gaurkoa dutela elkarrekin 3. norgehiagoka, aurretiaz udaran plazaz plaza txapelketaren partida batean aritu ziren elkarrekin herriko plaza batean, eta berriz ere toki berean, beste herriko plaza batean jaialdi batean aritu ziren udan lehiaz kanpo, elkarren ezagutza badute, ea gaur nola uztartzen diren kantxan, udaratik ona ez baitute batera jokatzeko aukerarik izan. Bai, nik uste dut Leire oso ongi moldatzen dela, ez? Bai, aurreko kuadroetan ikusi dugu eta atzean ere. Nik uste atzelari moduan ere nahiko atzelari segurua dela, ez? Pilotari ongi eusten dio altuera emanez, eta gero gainera badaki ere bere aukerak ditunean tantu horiek bukatzen, ez? Orduan nik uste dut ez dutela problema handirik izango, naroa ere primeran da bila entrenatzen, astez aste, eta nik uste dut bere jokua ateratzeko moduan izanen dela, eta naiz elkarrekin haunitze ez duten jokatu, nik uste dut oso ongi hartzen aldutela elkar. Eta bigarren mailako txapelketan, promozio txapelketan oso maila txukuna eman du, Leire Oskozek. Bai, partidu oso politak egin ditu, ez? Hor aurrian jokatu du eta, tanto haunitz bukatzen ikusi dugu oso egoki jolasten. Eta, Leirek maila oso polita du, eta nik uste dut lehenengo maila hontan ere paperrona egiten alduela. Ez da pika ohikoena izango atzelaria denez, berez atzelaria dena aurrean ari behar izatea, baina hala suertatu zaio Janire Sotilekin batera Leireri promozio txapelketan, eta aurrelari moduan ere ez dino beti funtzionatu du. Bai, eta horre meritua badu, ez? Atzetikan aurrera pasatzi horrek eta gainera ongi moldatzea meritua handia du. Eta nik uste, jokalari teknikoki oso ongi moldatzen den jokalaria dela, eta horrek erreisten diola, ez? Bi posizioetan aritzeko aukera. Eta meritua ez ezik baita bildadea ere, merituarekin ez baita ez zer lortzen. Bai, horre, azkenean bildade hori teknikoa da, ez? Kantxan ibiltzekoa, pilota mugitzeko moduan, eta hori ongi landua du, ez? Txikitatik lantzen diren gauzak dira horiek, eta gero pixkanaka garatzen joaten dienak. Eta partidan bete-betean sartu aurretik, errepasatuko ditugu lau pilotarien xehetasunak, Eneritz Arrietako 37 urte ditu eta Azkoitiarra da, 50 urteko Maite Mujika Eulatearrarekin ari da bikote osatzen, Maitek gainera urtengoa du azkenengo denboraldia galtzatxuriak jantzita pilotari moduan kantxetan, eta bere agurraren ondotik pilotalekuetatik ez dut uste oso aparte joango denik, baina bestelako lanak egokituko zaizkio Maiteri, ordutik aitzina laguntzaile eta epaile lanetan nik uste maiz ikusiko dugula, ordutik aurrera. Eta aurkariei dagokienean, Naroa Etxekoloneak 26 urte ditu eta Zubietarra da, eta gaurko laukotean gaztena da oraintxe kirol jertxea erantzen ari den 16 urteko Leire Oskoz lanztarra, gaztea izanagatik oso pilotari txukuna eta maila polita ematen duen aipatu dugun moduan, atzelari adaberez eta gaurkoan atzeko jodroetan ongi moldatuko da, ezeren okerrik ez dela bintzat. Hasi nahi duzu. Bai, eta horre ikusten genitun prestez, gure esperoan pilotaria kantxaratzeko, eta erraten zenun moduan, bikote gorriak ez, pixkote esperientzia hori erakusten du, eta urdinak gaztetasuna, baina nik uste dute lehia bizi-bizi izango dela. Gure zain zeuden lau pilotariak eta Gipuzkoako Pilota Federazioko Josu Benbeltzu epaile jauna jaurti du txapa, epaileak eta kolore urdina agertu duenez, gaurko partidari hasiera Naroa Etxekoloneak emango dio eta bitxikeria txiker bat ere bai, Leire Oskoz izenik gabeko elastikoarekin hariko dela gaurkoan, behar bada berea etxean aztuko zuen eta inorena ez denarekin jokatu behar, badakigu bere izango dela, ezaguna baitzaigu bere aurpegia, baina hemen pilotaria ezagutzen ez duena bentzat nahasgarri ere gerta daiteke, elastikorik gabeko, izenik gabeko elastiko bat. Bai, ala da, nik uste gertatu dena da, Leirek promozio mailako txapelketa hori
jokatu duenez, kamiseta ezberdinak erabili dira, eta hau berria izanik oraindik bere izena jartzeko izango zen. Gaurkoan elastikoan abizenik eramango ezpadu ere, bere izena gaurkoan bertara Zegamara bildu den zaleak gogoan hiltzatuta luzaz izan dezaken hartarako motiboak emango balitu bederen Nafarrak, Lanztarrak hor pilota jeisten saiatu da eta zuzenean txapazpira joan zaio, lehendabiziko tantoa osko zen akatsaren ondorio zain justu gorrientzat izan da. Lehenengo pilotaka hontan ez du bat ere gozatu ez du eskua behar bezala sartu, baina ikusiko dugu nola partidua aurreratu adina sartuko dela leire partiduan. Eta lehendabiziko tantoa egin orduko, epaileak duen xestora hotzarara joan eta material berria ateratzea erabaki dute Arrietak eta Mujikak, generiz normalean asko sartzen da jokoan aurreko kuadro horietan eta pilota biziagoa. Komuniko zaie gorriei, akaso, alde horretatik. Ezakite pilotak nahiko berdintxoak ziren lauek ere, hasieran probatzeko aukera izan dugulako, eta frontisetik irtera desberdina dute ez, frontisetik pixkat pilota atera egiten da, eta lurretik nahiko bizia da, pixkote bizia ateratzen da, baina lau pilotak ere ongi jokatzeko aukera uzten dute. Airez, Naroa Etxekolonea zabaltzen saiatu da eta nahi eta behar baino gehiago ireki du azkenerako, pilotaka da horrek jagia kontrakantxan egin baitu, oso kontrakantxa zabala dauka, hau ez da pilotalekua bakarrik, bestelako kiroletarako ere badara biltzen hemen Zegaman kiroldegia den pilotaleku hau eta horregatik aurkoan kantxari aurrena tamaina hartu beharko diote lau pilotariek eta gero behin kantxara egokituta eurena den joko maila ematen saiatu beharko dira. Agian hori ez, lehenago aipatu dutena ez, pixkot frontisetik pilota ateitzen da eta lurretik ere nahiko bizia ateratzen da, baina denbora ematen du pilotak eta nik uste, kantxaren ezaugarrietara egokitzen direnean, gorputza behar bezala jarriko dutela eta ikusiko dugula ez, egin ohi duten jokua. Eta gainera pilotaleku hauetan, bestelako marrak ere badituzten pilotaleku hauetan, batzuetan arrastoak nasgarri gertatzen dira, edota arrastoan bertan pumpa eraginda pilotak bestelako efektu edo norabidea hartzen du eta horri ere ibili beharko zaizkie lau pilotariak, ez ustean ez ditzen harrapa, ezaugarri horrek. Hoxe, azkenean frontoi bakotxak bere ezaugarri bereziak ditu, ez dago bat berdina, eta normalian olako lurra dituzten frontoiak biziak izaten dire, ez? Bertzela, nik uste dute nahiko bote nobleak eta normalak egiten dituela, eta jada ikusten dugu tantu hontan hasi direla, ez? Pelote hortan eta pixkanaka pilotari ongi jarriz eta joku hori eginez. Eta gu solasean hasi garen tarte honetan, pilotariak lanerako daudela biztan da eta jada lau tanto jokatu eta amaitu dituzte, hirugarren asakez lortu du pilotaka da bakar bat jo eta gero Eneritzarrietak eta laugarren honetan piloteo gehiago ikusi dugu eta azkenean aurrealdean Azgoitiarra Eneritzarrieta izan da tantoa amaitzea lortu duen atxoko inguruan pilota Lagata eta hasiera ezin hobea eman diote partidari Gipuzkoarrak eta Nafarrak, Eneritzarrietak eta Maite Mugikak, Inantzo. Lau eta utxeko markagailu honekin hasi dira ez, eta hientzat, aipatu dugu ez, hasi aintzin, zein garrantzitsua den gaurko puntua bera hientzat, eta hasieron bat egiteak ez beti positibo izatea ekartzen du ez, eta errestasun pixka bat gehiago aurrera segitzeko, baina oraindik hasi bertzerik ez dire egin, eta honek buelta honitzen maten altu. Berotzen hasi aurretik, Maitek aipatu dit, gaurkoan puntu premian gaudenez tentsio berezi bat nabari dut, gorputz barrenean 50 urte ditu, horietatik 52 edo 53 eman ditu pilotan eta alde horretatik esperientzia eta eskarmentua baditu berekin eulatearrak, baina ez da inoiz galtzen partida garrantzitsuetan izan ohi den lotura hori, tentsio hori. Ez, gaina Maite
pilotari oso-osoa da, ez? Erran nahi dute, asko bizitzen du pilota mundua, pilotan aritzeak eta badaki zein momentu den garrantzitsua, ez? Txapelketan momentu oso garrantzitsua dela haientzat eta normala da, ez? Hasierako urduritasun hori izatea, ez? Tentsio hori ona da, ez? Azkenean garrantzitsua denan informazioa ematen du eta nik uste neritzekin batera bidea ederki hasi dutela. Eta beharrezkoa ere izango da, pilotariak tentsio puntu hori edukitzea, gauzak behar bezala atera daitezen kantxan. Bai, hori da, ez, tentsioa beti izaten da, azkenean aurretik duzun hori segitzeko tentsio hori beharrezkoa da, beti ere ongi gestionatzea ere oso garrantzitsua da, ez? Batzutan tentsioa gehiagizkoa izaten alda eta horrek gorputza lotzen dizu, ez, egin nahi duzun hori egiteko eta kudeatu behar den zerbait bada. 5. tantoa pilota atzean jarri eta lortu dute gorriek eta bien tartera luze jarri du gero, Eneritzek 6. lortzeko eta hor airez saiatu da, Leire Oskoz pilotaren hegaldia eteten mozten, baina zuzenean txapazpira joan zaio pilotaka da eta konturatzerako 6 eta huts jarri dira aurretik, 6 minutu eta laurden pasatxoan gauzak oso azkar hasi dira eta oso gorrien aldeko jarri da markagailuan hasiera honetan. Bai, hasiera honetan tantu guztiak gorrien alde hori direz, egia da, agian urdinek ez pixkat gehiago utxe egin dutela, ez? Pilotaka da, erraixak edo defendatzeko modukoak ematen zituzten horiek utxe egin dituzte eta gorriak zuzenago hasi dira, ez? Eta behar bada partidan sartzeko eta jada berotzeko tanto luze bat komeniko litzaiek lau pilotaiei, orain artean piloteo luzeko tanto bakarra ikusi dugulako. Bai, hori da, azkenean gorputza ongi berotzeko, kantxan, partiduan sartzeko importanti izaten da, pilotaka da, haunitz jotzia ez, hasiera hortan, eta ikusi ditugu pare bat tantu pixkate mugituak izan direnak, horre bat burdinek ere ederki ibili dute pilota horra aurrekaldea, baina zute lortu tantu horikan, eta ikusiko dugu hemendik aurrera, nola segitzen duen. Lauren artean Berantiarren iritsi dena Zegamako tokialei pilotaleku honetara Leire Oskoz izan da, baina berotzeko hastia izan dute eta denbora tarte luze xamar batez ibili dira ariketa horiek egiten, beroketa ariketa horiek egiten eta bada urdinak partidan sar daitezken eta euren maila ematen ikus ditzakegun hemendik aurrera. Beste tanto bat jokoan, Leirek bien tartera luze jarri, Eneritzek atzera eta 3 eta 4 denetik lagundu egin nahi izan dio Etxekoloneak Oskozi, gero luze jarri du pilota Maite Mugikak lauterditik eskuinez zabalera Leire Oskozek bien tartera bildu Maitek eta gainera txosta joarazi du, Leirek nola edo ala jaso, bien tartera luze Eneritzek, narua bere tokitik aterarazteko segurunik, zabalera Maitek, kantxa erditik berriz ere ezker paretaren ingurura bildu pilota Etxekoloneak, aurrera Maitek eta berriz ere pilota atzera naroak. Ez du sartzerik izan Zubietarrak 3 terditik Leirek eskatu eta pilota 4 terdian jarri, 4 terditik atzera Maite Mugikak zabalaldetik berriz ere bildu pilotari eta bere buruari altuera eta denbora eman lanean jarrai dezaten, gantxo ona Eneritzek ritmo aldatzeko, Etxekoloneak jaso, bolea ez zaio eskuan behar bezala sartu Oskozek eraman, Ormabikoa Arrietak eraman, bere burua lurrera bota eta pilota hori Etxekoloneak, Maitek naroa dagoen tokira, defentsa lan ona Zubietarrarena, bolea Maitek eta horrezkerrez ez du pilota berriz ere frontisean paratzerik izan, tanto gogorra izan da hau, 7. eman dizkiete pilotaka da hauek guztiek 7. tantoaren saria eman die, tanto luze honek gorriei eta bereziki aipagarria Urdinen defentsa eta naroaren sendotasuna aurreko kadroetan tantoak jarraiz ezan. Bai, defentsa ikaragarria indu naroak ez, eta Eneritz ere azpimarratuko nuke nola mugitu duen pilota ez. Bazter guziak bilatuz eta Urdinei eraginez ez, defentsa lan hori oso ausart hor aurrean eta tanto aitz polita ikusi dugu. Eta akaberan Maite izan da, eginten makila hartu duena eta berak airez bukatu tantoa.
jostatzea gustatzen zaio eta aurrealdean zuloak ikusi orduko badaki nola bideratu behar duen pilota. Bai, Maitek primeran daki hori egiten, defentsan gainetik pasatzeko iaia ezinezkoa da, eta gainera hor aukera utzizkero bera izaten da bukatzen duena. Etzen aukera txarra oraingoan pilota mozteko eta ritmo aldatuz tanto egiten saiatzeko Naroa Etxekolonearentzat, baina zuzenean txapara joan zaio egin alura eta 8garrena eman die txapa honek Eneritzi eta Maiteri, eta Maite aipatu dugula, aipatu beharrekoa da baita Irantzu defentsatik erasora pasatzeko oso denbora tarte laburra behar duela ere. Pilotaka da bakarra aski zaio gehienetan defentsan egotetik erasora pasatzera. Bai, hori da. Erasora pasatzeko. Bai, Maitek zulua ikusten badu aratxe botatzen du pilota eta bueno, oraintxe ikusi dugu, ez? Aukera izan duela bolea sartzeko eta ez da eramateakin konformatzen, baizik eta bukatzeko zulua ikusizkero txapa gainean bota du ikaragarri ongi eta bera izaten da baita ere tantoak bukatzen dituena. Eta tanto horrekin airez bi baditu bukatuta gaurko partida honetan eta 8garrenetik 9garrena egin dute Gorriek 9 eta huts markagailuan eta ibilian badoaz Eneritz eta Maite apurka lanerdiak osatzera, sakeari erantzun egin dio Leire Oskozek, gero atzera Eneritzarri eta Giruterditik jaso Oskozek Eneritzek ireki eta Naroak atzera, hor Naroarentzat ez da sartzeko aukerari geratu, Oskozek atzera baita Maitek ere Naroak sartzeko abagunerik eduki etzezan berriz ere Eneritzek sartzeko egindu dio Maiteri eta Maitek bien tartera luze jarri, txokoan Oskozek gozatu gabeko pilota, Eneritzek jaso, Naroak atzera eta Maitek etorri behar atzeko kuadroetara lasterkalditxoan, bien tartera luze Oskozek. Maitek eskatu, besoa luze eginda, atzeratu. Oskozek luze jarri du eta Maitek zabalera bideratu du jokoa. Zabaletik Naroak bildu, Maitek eraman. Airez Naroak dena zuen berarentzat libre eta gantxo horrekin tanto amaitzea lortu du eta aspalditxoko partez hasi dira tantoak egiten markagailuan bi nafarrak Etxekolonea eta Oskoz, 1 eta 9 eta zuzenean Gorriek kantxaratu duten pilota saskian laga eta beste material baten bila abiatu dira Josu Benbeltzunen saskire Irantzu. Bai, seguraski urdinak ez da biltzatela gustora ez Gorrien materialakin eta bueno, beraien gustoko pilota aurkitu nahiko dute, azkenean ikusi da Gorrien pilotakin tantoa lortzea kosta egin zaiela ez, denbora nahiko pasatu da eta ja da 9 eta 1 ikusten dugu markagailuan eta bueno, agian bertze pilota mota bat atera nahiko dute ia horrekin tanto gehiago egiteko gai diren. Zalantzat ikusten ari gara Oskoz zein Etxekolonea zein pilota aterako ez dakitela 3 zenbakiduna eta pilota berria Josu Benbeltzu epaileak Gorriei jakinarazi dien informazioagatik aurrez atera dute beste bat eta hau orain artean ibili gabea izango da zer nolakotasunak nabaritzen dizkiogun pilota hori 1 eta 9 markagailuan badator apurka Naroa Etxekolonea. Sake ateratzera erdiko sakea, lauterditik Maitek luze, erantzun dio pilotari. Aurrealdean tanto egiteko aukerarik. Etxekoloneari ez duztearren berriz ere pilota luze jarriatzean. Oskozek eskatu eta kendu gainera. Eneritzi sartzeko aukera bien tartera luze. Oskozek Arrietak zabaleratu, Etxekoloneak bildu. Eta erdiko pilota ura arazori gabe jarri du atzean. Maite Mugikak gaizto jarri dio. Eulatea harri Oskozek. Maitek jaso eta gero Naroak atzera. Maitek eraman Naroak aukerakoa keinu. Imintzioa ona izan da eta bien tartera bizi bederatu du gero pilota. Leire Oskozek, Maitek zabalera. Oskozek erdiko pilota baina hor ez dute elkarru lortzeko eragozpenik izan. Gipuzkoarrak eta Nafarrak, dejada txokoan arroxamarra Oskozek, Eneritzek atzera eta kontrakantxatik biltzearekin konformatu beharko du Naroak. Maitek atzera eta berriz ere
Apur bat Zabalaldera, Zabaletik Zabalera. Luze, Naroak ere, Eneritzek atzera gero. Oskozek jaso, Eneritzek atzera. Naroak Zabaleratu, Eneritzek zer nahi egiteko pilota izan zezakeen hor eta dejada dotore batekin amaitu du. Tantoa, Azkoitiarrak 10-1. Hor gauza guztiak egin zitzakeen eta azkenean dejada polita egin duen Eneritzek. Bai, horre Naroak ez, defentsan sartu da ezkerrez eramanez pilotari eta pixkote zabaltzen saiatu da ez. Baina horre Eneritzek aurrean harrapatzen duenean oso sarriskutsua da eta gainera dejada horiek egiten maixua da. Eta hortxe defendatzeko oso zaiapatzen ditu pilota horiek eta bueno, Eneritzen tanto berri bat ikusi dugu, tanto oso polita. Eta hemen automatismoa gertatu da, tanto egin eta berehala aldatu baitute pilota. Eneritzek eta Maitek eurei komeni zaiena, berriz ere kantxara ateratzea iritzi baitu dute. Bai, azkenean bikote dakotxak gustorago dago bere pilotakin eta normala da, ez? Behin tanto eskuratu eta berriz zure pilota eskatzea. 10 markagailuan, tanto bolada labur egin dute oso Etxekoloniak eta Oskozek eta tanto hau biziari da izaten bereziki gorrientzat urdinen menturan ari baitira jokatzen. Maitek nola edo ala pilota horretan defentsa lan erakutsi eta gero berriz ere urdinen jokotik ezin ihes egin. Orain izan dezake behar bada agintzera pasatzeko aukera. Eulatearrak pilota jaitsi eta gaiztotu ere bai eta hartara 11 lortu dute Eneritzek eta Maitek. Lehen aipatu dugu pilota bakarrarekin nahikoa duela Maitek defentsa lanetik erasora pasatzeko eta Arats horren adibide garbia. Oraintxe bertan 11-1 oso ongi doaz gauzak gorrientzat eta berriz ere beste 5 tanto egin eta gero bigarren aldiz etenaldia eskatzea erabaki dute Naroak eta Leirek. Bai, gorriak jada ameka egin dituzte eta 22ko bide hortan ez, bide erdia egina dute. Eta urdinak egia da kosta egiten ari zaiela pixkotez tantua bukatzea, baina nik oraingo azken tantuan Naroa oso sartua ikusi dut erasokor. Baina azkenean Maite izan da ez, ezker pareta ederki bilatu duenak eta Naroa ezin izan du pilotari eutxi. Nik erraren nuke azkeneko tantutan ez garelari ikusten horrelako diferentzia bi bikoten artean, baina bai markagailuan. Abantaia polita dute, euren alde Eneritzek eta Maitek, baina neurketa ez dago inondik inora galdua eta hemen lanean jarraitu beharra dago 22. arte eta horixe beharko dute buruan izan Naroak eta Leirek. Hemendik aurrera tanto sorta bat komeni baitzaile. Bai, urdinak segingo dute ez, azkenean ez dute eusgaltzeko eta segingo dute haien saiakeran, baina gorriak gierren esperientzia handia dutela eta olako abantaia batekin zaila da ez, partida maldan beti jartzia eta ikusi beharko dugu urdinek berpiztuta indarraldi bat hartzen duten, baina zail daude gauzak beraientzat. Eta aldi zenbaitetan ere aipatu dugu oso garrantzitsua dela elkarrekiko komunikazioa. Eta bikote biak horre ikusi ditut elkarrekin mintzatzen eta solasean etenaldiak iraunduen minutuko tartean eta hori beharrezkoa da bikoteak ondo funtzionatuko badu. Bai, azkenean elkar animatu ez, elkar hartu behar dute bikoteak aurrera ateratzeko partida eta elkar animatu eta elkarritz batzuk erratia beti lagungarri izaten da. 11-1 nola zutitu diren atxeen alditik Etxekolonea eta Oskoz, taktikoa izan da inondik inora. Gorrien bolada eraginkorrari amaiera puntua, eten puntua jartze aldera eskatua, baina hori gerta ez dadin saiatu behar dute. Arrietak eta Mujikak honetan ikusiko dugu joerak norantzko bide hartzen duen. Maitek Zabalera, Naroak jaso eta txokora bildu berriz ere Zabaladera Maitek. Gainera etorri zaio pilota Naroari, baina atera egin du gorputzetik. Aldez edo moldez, Leireren zadaukeregoa. Izan daiteke luze jarri bien tartera. Hiru terditik eskatu eta atzeratu Maitek. Eta baita Oskozek ere. Maitek luze. Oskozek gisa beretsuan erantzun dio pilotari.
Bien tartera Leirek, Eneriz sartuko da jokoan, pilota zabaldu. Eta iruterditik pilota atzeratu behar. Etxekoloneak, azkarrasko berreskuratu du bere tokia. Naroak txokoan dejada. Oskozek atzera gero. Eta atzera ez ezik Zabalera ere bai. Eneritzek eta gero eramatearekin nahastu egin ditu bi aurkariak. Naroak hor txostaio eta efektu ezoikoa hartu baitu pilotak eta horrek ez ustean harrapatu ditu Azkoitiarra nahi zeulatearra eta pilotalekuaren ezaugarriek eman diete tantoa urdinei 2-11. Bai, hor ederki asmatu du Naroak ez, koxka hori bilatzen. Eta, bueno, Naroan meritu zintxako tantua izan da, ederki bilatu du puntu hori. Eta, bueno, ia pixkanaka hortan segitzen dutez, pilota osongi mugitzen ari dira, Leire ere saiatzen ari da ez, mozten eta luzatzen, pilotak horiek aldatzen maite mugiarazteko. Eta, bueno, ia aurrekalde hortan Naroak ere geixego asmatzen duen guain bezala. Eta ia partida pixkate berdintzerik duten. Eta batzuetan garrantzia taktikak ere izaten du, eta oraingoan tantoa aurkariek sartu orduko etenaldia eskatu dute Eneritzek eta Maitek. Naroa Josu Benbeltzuri gerturatu zaio materialaz zer edo zer galdetzera. Eta atxeden setetik Aitaren erainoko bidea egin du Leire Oskozek eta horrari da bere aholku emaile eta Aitarekin Ismael Oskozekin solasean. Hemendik aurrera jarraitu beharreko gidalerroa Aitari galdezka seguruenik hartu du. Kantinplora badator berriz ere atxeden setean freskagarria edo botila ura horruztera eta hortik aurrera jokoan jarraitzera eta taktikak garrantzia ere badu. Tantoa egin orduko partida etetea erabaki baitute Eneritzek eta Maitek eta inbesteko aldea dagoen honetan, hau normalean ez da ohikoa izaten. Ez, baina bueno, izan daiteke igual tanto luzea izaterakoan nekia ere pilatzea eta bueno, igual arnasgune hori hartu nahiko zuten. Eta bueno, pixkate ari hori moztea, ez? Egia da tanto hilara handiak indituztela gorriak eta urdinak ez, baina bueno, nik uste igual nekiaren kontua izan zitekela. Eta partidari hasiera eman dion pilota berbera, antxeratzea erabaki dute Etxekoloniak eta Oskozek bipareta oso polita. Enerizarrietak sakerrestoan eta jokaldiarekin aurkariak nahasi eta tantoa lortu dute gorriek 12 eta 2. Eta hemen jokoldeak ez duetenik, Eneritzek aukera ikusi orduko tantoa edarki sartzen baitia aurkariak. Nik uste dut hor sekulako tantoa indula Eneritzek, horre zaila da bipareta horiek olako indarrez eman eta gainera efektu horrekin sartzea. Eta, bueno, ikaragarrizko tantoa egin duen Eneritzek. Aurrealdean jokoan hasteko zalea da eta ez du asko behar jokaldiak egiten saiatzeko eta gaurkoan abantaila lagun dutela. Nik uste tanto batzuk egiteko saiakera behintzat agertuko duela. Pilotaleko honetan, zekaman. Azkenean ere markagailuan olako ezberdintasuna izatea ere lagungarria da, ez? Lasaiago botatzen aldira olako jokaldiak, ez? Atera edo ez, azkenean bere arrisku maila duelako eta nik uste lasaitasun hori edukitzeak ere lagungarri egiten dela tantoak bukatzeko, ez? Gainera olakotan gehienetan dena atera hori da eta gauzak estuago daudenean pixkat zailago izaten da. Eta ez da ezagunantz, gaurko puntuak garrantzi berezia duela gorrientzat, berriz ere sartuko bailituzkete. 22 egin eta gero berriz ere puntuak sartuko bailituzke txapelketaren borrokan bete-betean finalerdietara sailkatzeko. Hoixen, haien helburu nagusia gaurko puntua irabaztia da. Eta bide hortan badoazte, egia da horrentxe berriz ere gantxoz bukatzen saiatu dela eta suelto ikusten da hor aurrean berak egiten dakiena egiten eta gozagarria da, ez? Hola da bilenean publikoarentzat
Eta, bueno, ja, urdinek ere berea erakusten duten. Baina txanpon horrek beste aldea ere badauka eta batzuetan txapatik hain gertu eta jokaldiak hain doi egiteak kanpora joateko tartetxoa ematen du eta kasu honetan ez da barruan izan ditzen gantxoa. Bai, ala da. Azkenean gestu tekniko zailagoak dira eta bueno, kontrol handia eskatzen dute eta orain kontan kanpora joan zaio eta bueno, orain bertze behin ez, azkenean indarra handiz sartu da horrezkerrez eta gehiegi zabaleratu du. Pilota kateatu egin zaiola eta horrek eraman duela pilotak da hori kontrakantxara eta elkarren segidan akats bi utzi ditu. Arrietak lau eta 13 markagailuan elkarri animo eman diete Azkoitiarrak eta Eulatearrak eta beste tanto bat jarri du jokoan Etxekolonearen sakeak, bien tartera luze Naroak baita Maitek ere Leirek jaso Eneritzek moztu, Leirek zabalera Aukerako izan lezak Eneritzek bien tartera luze jarri eta Leirek eraman Eneritzi azkenean etzaio sartzeko moduko pilota begizan du, Naroak atzera, Maitek jaitsi, Naroak berriz ere aurre aldetik atzai aldera, bate terditik lauter dira, pilotak geratzeko joera ere agertu du. Lipar batez, atzera Maitek eta denborarik baduen pilota behar bezala kolpatzeko izan du. Leire Oskozek Ormabikoa, Legezarrean, Maitek orengoan bolea, Zabalera Leirek eta Zabaletik Zabalera. Tanto egitea lortu du atzelari Nafarrak eta horren Eritzarri eta epaileari tantoa berriz jokarazteko agindua eman zezan eskatzen aritu zaio. Naro Etxekoloneak eta biek tupustegin baitute, baina azkenean kiroltasunez onartu du Azkoitiarrak elkarren arteko enkontrua talka. Eta eragozpenik gabe jarraituko dute pilotan, 5 eta 13 altetxo ere badute eta noski haize alde duzula jokatzeak jokatze jarraitzeko motiboa ematen du tantoan edo errepikarazteko aginduan gehiegi pentsatu beharrik gabe. Bai, bueno, horre azkenean Naroak pixkate traba egin dio Eneritzi, bino egia da pilota oso luzeioak izela Zabalean agian harrapatzeko moduan izan entzen, ala sentituko zuen Eneritzak. Baina, epaileak nik uste ikusi duela, etzela iristeko moduan abiatu eta hortik pixkate tanto urdinei ematea, ez? Eta sakez lortu du 6. bikote urdinak, oso sake gaiztoa jarri baitu ezkerparetara itxatxirik Naroa Etxekoloneak. Bai, sake ederratei du eta hortik tantoa lortu, hurrengotan ere hortzen fini biltzen den. 6 eta 13 markagailuan, beste tanto bat jarri du abian Etxekolonearen estrainako pilotakadak. Mujikak jaso, Etxekoloneak bien tartera luze jarri, Maitek makurtu eta atzeratu. Leirek lauterditik basoa luze eginda. Pilota aurrera, Maite nekarazera. Seguruenik Zabalera dejada, oso urrundik botea baina aurkariak nahasteko ezin hobeki baliatua. Maite gaurrean utzi du pilota baina gaizto jarri du. Aukerako Eulatearrak atzera eta tokiak aldatuta ibili behar. Naroak eta Leirek berriz ere atzera jo behar zuela pentsarazi digu denoi eta azkenean aurrean egin du jokaldia Maitek. Kantxoa Naroak, Eneritzek bildu kontrakantxatik, dejada txokoan Naroak ez da behar bezala egindakoa izan, beste dejada bat Leirek. Eneritzek bere burua lurrera botata eraman eta pilota aurkariei gaztotu eta horri jarraipen igaztio eman Naroa Etxekoloneak pilota ezkerparetara gehiegi arrimatu duelako euren onerako Eneritzarri eta 14-6. Bai, eta gauza gitz politak ikusi dugu tantu enten, ez? Zongi mugitu duten lau pilotariek ere. Naroak ere lan ederra egin du hor defensan. Baina, azken pilotari ezin izan du jaso. Baina, gauza gaitz politak ikusi dugu. Tainakoaren bitartez, tanto bi baditu eginak Eneritzarrietak. Bai, leheno aipatu bezala, ez? Hortan oso jaioa da eta maiz lortzen ditu tantuak dejadak eginez eta gaurkoan ere alaxen da.
Oraingoan imintzioa eta Maitek pilota Inarrosi eta atzean paratu Leirek eraman gantxoa, kantxaren erdira. Arrietak, Etxekoloneak bueltatu, Arrietak atzera eta hor boleaz. Nik uste jasotzera baino gehiago zartako ematera, zafartzera joan dela Leire eta azkenean indarra eman nahi izateagatik, zuzenean frontiserako baino lurrerako bidea hartu du. Pilotak da horrek eta akatxonek 15 eman dio, gorri ez, ari direnei. Nik uste zuk erran bezala ez, bolea zorre bukatzera joan dela zuloa ikusi dulako txokoan eta etzaio nahi bezala sartu eskuan Leireri pilota hori. Baina, aukerakoa zuen eta aukera aprobetxatu nahi izan du. Atera du beste sake bat, Eneriz Arrietak, 5 Leirek eraman, ez du sartzeko modurik aurkitu. Arrietak oraingoan aukerakoa izan lezake, baina honetan ere sartzeko moduko zulorik ez. Etxekoloneak bere gorputzetik alden du pilota hori. Eta tantoari segida eman, Arrietak aukerako pilota. Pilotari altuera eman eta atzean jarri. Etxekoloneak jaso, bolea ez du eskuan behar bezala sartu. Arrietak txokotik zabalera, luze jarri du. Oskozek eta ia pasatako pilota jasotzea oso zaila zen, alegindu da Arrieta, baina berdean ipintzerik ez. 7-15 eta oso ongi hor jokoan hasten Leire Oskoz. Ederki mugitu du pilota hori Leireke. Jokaldi zaila bota du eta ederki atera zaio indarra handiz zabalera. Eta Eneritze defentsako alegina egin du. Alegin handia, naiz eta ez den haietu eta jokaldi oso polita ikusi dugu. Oiu garbia, Eneritzek Maiteri eta Maitek Eneritzi. Elkarren segidan, benga Maitek Eneritzi eta benga. Arrietak mugikari ere eta beste tanto bat jarriko du oraintxe abian. Etxekoloneak oraingoan aurrekoak baino laburrago, aurrean aukerako izan lezake. Zubietarrak tantoa bukatzen ez du asmatu, gaizto jarri dio Arrietak Oskozi, baina Lanztarrak atera egin du pilota hori bere gorputzetik. Maitek zer egingo du eta zer egingo eta pilota zera bidaltzea erabaki du azkenean. Leirek eraman, Maitek luze jarri. Etxekoloneak zabal aldera, Ormabiko alege zaharrean asko zabaleratuko dena. Eneritzek, naroak bildu, sotamanoa Eneritzek. Gantxoa Leirek segitzeko, agindu dio. Arrietak mugikari txokoan. Leirek Maitek jaso. Leirek txokoan bertan utzi du. Maitek altxa. Eta pilota atzean jarri. Aukerakoa mugikarentzat, moztu. Bertan da Etxekolonea. Iritsi eta altxa eta atze bolea. Maitek jaso ura ere Leirek eta gero aurrean. Deja egin nahi izan du Maitek eta azkenean damutu da. Hartu duen erabakimenaz oso tanto nahasia eta jostaria izan da irantzu eta azkenean ezin Maitek harrak nahi bezala biribildu. Hor ikusi dugu Leirez aurreko kuadroitan aurrelari lanak eginez. Ze gauza politak egin ditun, pilota ederki mugitu dute denek eta horre tikitaka hortan ez Maiteko azuenean bukatzeko aukera hortzen txapapera joan zaio. Eta oso gustagarria ikusi dugun azken tantua. Eta azken 3 hilabeteak aurrelari lanetan eman dituela nabari zaio Leire Oskozi. Dudari gabe, nola bilatzen dituen txoko guziak eta gestu tekniko horiek ez aurrelarin gestu guzi horiek dominatzen ditula erakusten du eta oso polita da ikusteko. Eta bilatzen aritzeaz gain, aurkitu ere ederki aurkitzen ari da. Ederki asmatzen ari da, ederki oraintxeko azkeneko tantutan behintzat ederki asmatzen ari da. Lana jarri diote aurkariek Leire Oskozi tanto honetan zehar bera izan baita zamatuen lau pilotarien artean eta azkenean gehiegizko beharraren gatik edo eraman gabe utzi du. Eneritzek atzera bidaritako pilotaka da hori, 16 eta 8. Egiten ari da Leire naiz eta horrengo honetan pilota ura eramaterik ez. Azkenean ikustu eta aurreko tantotatik ere nekia pilatu zaiola pixkotez eta horra atzeraka joan eta pilota hori eustea zaila egiten da ez, pixo handi hartzen duelako eta nik uste dut nekearen lanak izan direla. Sake gaiztoa
Leirerentzako Eneritzek ez du behar bezala gozatu, berriz ere Zabalera. Oskozek, Antxoa, Etxekoloneak, Arrietak moztu, txokoan dejada, Arroxamarra. Oskozek, Sotamano oraingoan, Maitek atzera. Eta Etxekolonea sartuko da jokoan, Leireri pilota bat kentzearen, oraingoan txokoan utzi du. Etxekolonea, Kormabikoa Maitek, beste jokaldi bat, Naroak. Eta jokaldi horri beste batekin erantzuna izan dio Maite Mujikak lehen etzai batera, eta oraingoan ere ez bide bera hartu dute bi jokaldi alegin horiek. Ba, eta Naroak ez bukatu dezin hobe horre Zabaletik txokoan pilota ederki sartuz, koskoiek bilatuz. Eta bai, Maiteri bertze behin pasa zaio ez, horre iritsi eta zerbait egiteko modua zuenean, ba txapapera joatia. Bederatzi eta 16 markagailuan eta pixkanaka ari dira partidan sartzen. Etxekolonia eta Oskoz, hasieran Kosta Bazaile ere euren joko ematen hasi dira. Bai, eta aldaketa txiki bat sumatzen da, ez? Hemen kantxan ere pixkote burdinak sartuagoak eta eraso hortan tantua lortzeko moduan ikusten zaie. Eta bueno, aldea handia zegoen hortan, dirudi pixkanaka murrizten joan direla, ez? Eta bueno, naiz ta oraindik aldeko eskorra dagoen, partidua badela oraindik, ez? Eta era berean irantzu aipatu beharrekoa da Leire Oskozek erakusten duen sendotasuna eta heldutasuna. 16 urte ditu, oso gaztea da, baina hau pilotari egina dela eta nola jokatu behar den jakin badakiela erakusten ari da gaurkoan. Ezin hobeki, hemen kantxan. Bai, Leirek heldutasun handia erakusten ari da, ez? Zuk erran bezala, oso egoki jarri da kantxara eta gainera, binakako txapelketa nagusia izanik, oso ongi egokitu dela, ez? Lehenengo partidu hontan etorri eta maila ona eman eta gainera aurrekaldean gauzak egiten ausartu. Eta horre irabazteko nahi hortan indartsu ikusten zaio eta meritu politeko lana egiten ari da. Joan den urtean Etxebarrian Leharti bain okerrezpanaiz zurekin jokatu behar izan zuen Leirek ordezko gisa eta hor ere oso maila txukuna eskaini zuen. Bai, egiarren ez dute gogoan nerekin edo kontran aritu ginen, egiarren hainbertze partiduekin beti dena gogoan ez dugu, baina nik ikusi dudan gehienetan Leirek beti partidu oso txukunak egin ditu eta gaur ere bere lanean ederkiari da. Eta oraingoan kantxaren erdialdetik Zabalera bideratu du pilota. Eta pilotaka da hori aurkariak nahasteko nahikoa izan da 10 eta 16 markagailuan eta berriz ere Leire Oskoz erabakigarri eta Leire joko aztoratzen eta tantoa urdinei ematen. Bai, agian pilota orain errango nuke indartsu mugitzen ari direla, ez? Indarra emanez eta abiadura horrek igual agian gorriak pixkot deserosogo sentiarazten dituela. Mugimendu handia eginez aurreko alde hortan eta mugimendu hortan ez bat edo besteke tanto lortzen alduela eta berriz partiduan bizi-bizi sartu dire. Partidaren hasieran akaso gozakaitz ikusi dugu Leire Oskoz, pilota eskuan behar bezala sartu ezinik ibili da hasierako bolada joan, baina orain bere ari da gehien gozatzen eta tantoak erabakitzen berari da. Bai, agian nahiko erasokorrari da, ez? Ikusten dugu horre pilota moztu egiten dula ezker pareta bilatuz. Atzerako kuadrotan gehiegi sartu gabe eta horrek aurreko mugimendu hori eragiten du. Eta hortik tantu mordoxka bildu dutenez, agian hortik segitzeko aukera egiten ari da. 10 eta 16 markagailuan beste tanto bat jokoan ikusiko duzuenez. Pilota zaleok, ikusentzuleok. Etxekoloneak luze jarri eta lauterditik sartuko da oraingoan Maite Mujika. Bien tartera Leirek, Maitek aurrera etorri behar, pilota gibeleratzeko. Leirek eraman, Maitek sartu beharko du berriz ere. Zabalera, airez Naroa, Eneritzek aukerako pilota izan du hor, baina ez du asmatu eta Naroak berak ere ez du bat ere gozatu. Bien tartera indarrean eta bizi, Arrietak Oskozek jaso, Maitek atzera, baina Leirek eutxi.
Egoki behar bezala. Ederki jaisten hasi da hor Naroa Etxekolonea, baina txapara joan zaio eta hor barkamen keinua Oskozi egin diola ikusi dugu, ez dakit Oskozentzako pilota ez dote zen edo agian atzelariak eskatua izango zezion, baina hor tentazioari ez dio utzi Naroak, baina aitortu behar da tartea bazuela eta aurkari eimin egiteko abagunea baliatzen ahalegindu dela bere aldetik Naroa Etxekolonea, Zubietarra. Bai, nik uste dut horra aukera ikusi duela eta ongi moztu duela, mozteko pilota baizen, baina nik uste dut gehiago barkamena etorri dela, utxa edo, bere ustez utxe egite hortatik, zena ematen tantu mordoizka utxe egin gabe, oso seguru eta oso zuzen jokatzen, eta nik uste horrek txaporrek min pixkate egin diola Naroari, eta hortako Leireri barkamen hori eskatu diola. Horren aurretik lau tanto egitea lortu dute erreskan elkarren segidan Etxekoloneak eta Oskozek, baina oraingoan sakea atzera ere Arrietak eta Mugikak lortu dute eta 2-0 partziala, 2-0 boladatxoa sartzeko gai izaten ari dira. Orain arte ikusitakoagatik bederen 18 eta 10 markagailuan Eneditzek atzera bideratu du pilota tantoa lortzeko eta hor Leire Oskozek jasotzeko aukerarik ez du izan. 18 eta 10 eta berriz ere 3. aldiz atxeden setera partida geratzera etortzea erabaki dute Etxekoloneak eta Oskozek une egokia partida geratzeko, berriz ere sake hartu eta abantaila txiker bat zabaltzen hasi baitzaizkie aurkariak Naroari eta Leirei. Bai, nik uste dut azken tantutan neke fisikoa pilatu izanen dutela, ze azkenean tanto luzeak izan dire, agitz mugituak, eta neke hori nabaritzen da, eta aurrera egin baino lehen hobek izaten da, deskanso bat hartu eta berriz indar berritzea, ze azkenean horre hurbile egon dira gorrietatik eta azkeneko tantuok eragin dute berriz ere markagailuan alde pixko bat izatea, 18 eta 10 hori agian ja momentu klabetara hurbiltzen ari direla eta nik uste deskantsu oso egoki eskatu dutela. Partida bere osotasunean hartuta ezin da esan behar bada oso gogorra izaten ari denik, baina azkenengo tantu hauek asko gogortzen ari dira eta pilotaka da dezente jo beharrean ikusi ditugu azkenengo 15 hauetan lau pilotariak eta hor ere neke ere bat hor argitara. Pixkanaka partida gogortzen hasi delako. Bai, nik uste dut igual lehenengo tantuetan ez dela gogorra joan, tantu motzak izan direlako eta garriek azkenean tantu horiek errex lortu dituztelako, baina nik errango nuke partiduaren gehientsuenan tantu biziak izan direla, oso erasokor eta defentsa lan handikoak eta partiduaren pixua nabarituko dutela pilotariek. Azkenengo puska honetan bereziki asko gogortu da partida eta noski jadarnekearen zama eta akidura izango dute gorputzean lau pilotariek hain horretzen amiltzen eta irabazi nahiz galdu laurek bukatzen duten ongi. Beste tanto bat jokoan atxeden alditik bueltan, Maite gatzera eta Leire sartuko da jokoan. Antxaren erdialdetik Bildu, Arri eta gatzera. Etxekoloneak zabalera, Maiteak etorri behar korrika pilota jasotzera, bolea oraingoan Zubietarrak, Azkoitiarrak zabaldu eta Etxekoloneak atzeratu. Eneritzek Maiteri utzi dio, Eulatearrak zabalera, Etxekoloneak eraman. Maitek bien tarzera luze, Leirek era bertsuan erantzun dio pilotari. Etxekoloneak Bildu, Mujikak atzera, Leirek jaitsi, Arrietak txokoan eta bigarren botean jasotzen saiatu da. Leire Oskoz iritsi eginda, baina ez dio frontiserako beste indarreman 19 eta 10. Hau ere zanto gogorra izan da, azken hauek izaten ari diren antzerakoak. Bai, eta nik azpimarratuko nuke Naroak ze ongi mugitu duen pilota hasiera batean. Gorriek defentsa lan ona egin dute horri guztiari erantzuteko eta azkenean bueltan gorriek lortu dute
berriz ere tantua beraientzako eta dagoneko 19. hortan daude. 19 eta 10 markagailuan bai, eta beste tanto bat jarri du martxan Eneritzarri eta Ezkerparetari itxatxitako sakea eramaterik ez oraingoan. Leire Oskozek eta jada 20. Eneritzentzat eta Maiterentzat 20 eta 10 markagailuan. Bai, gorriek ja hortzen eskura ikusten dute, ez? Hain beharrezkoa eta hain estimate izango duten gaurko puntu hori. Eta bueno, urdinek oraindik borrokan segituko dutez, 10. hortan daude, baina bueno, ikusi da beraien joko eginez ere tantoak pilatzen aldituztela eta ia bada nola jarraitzen duen honek. Eta 22 egitea lortuz gero, Arnasa lasai hartzeko moduan izango dira puntua lortuta, Eneritz eta Maite. Bai, azkenean aipatu duguna hasiera batian, ez? 4. postu hori jokatzeko hortzen dabiltza lehia estu-estuan eta puntua nahi ezkoa dute. Eta bueno, seguraski zukerran duzun bezala Arnasaldi eder hartuko dute. 10-tik 6 punturekin dira 4. Iturriaga eta Orbegozo eta haiek bihar egongo dira gaur Arrieta eta Mugika diren kinkan eulaten jokatuko duten partidan, baina gaurkoan puntua beharrezkoa da Arri eta Mugika bikotearentzat. 4. daudenen gandik puntu batera jarri eta emozio eta estualdi ederra eman diezaioten sailkapenari 21. lortu dute. Azkenengo tantonetan kontrakantxara joan baitzaio gantxoz sartu den pilotaka daura Naroa Etxekoloneari eta bertara bildu diren zaleen artean atera du gaurko azken sakea Eneritzarri eta Azkoitiarrak gaizto jarri dio Maitek pilota Leireri, Nafarrak eraman eta hor pilotak ateatu egin zaio Eneritzi eta oso gutxigatik izan arren pilotaka da horren jagia ez da barrenean izan, kanpoan baino 11 eta 21. Bai, pilotaka ona eman duen Eneritzak, baina bueno, etzaio kantxa barruan sartu eta bueno, urdinek bertza aukera bat, ez? Hor borrokan segitzeko. Eta ja, gorriek lehenbailen eskuratu nahiko dute azken tantu hori eta urdinek borrokan jarraituko dute. Eta hemendik aurrerako sake guztiak Naroa Etxekolonea Zubietarrari dagozkio. Sake gaiztoa jarri du, Maitek eraman, Etxekoloneak zabaldu, bertan da Arri eta txokoan utzi du, baina doitasun handiegirik gabe berriz ere aukera Eneritzentzat. Zeinak pilotatzera bideratzea erabaki duen Leire kargatze aldera, Maitek luze honek ere Leireri lana jartzeko gazteenak eraman hortu pustegin dute ia aurrelari batak eta beste atzelariak elkarrekin ez da euren artean ezer gertatu. Zabalaldea kubri dezan agindu dio Oskozek Etxekoloneari, Maite kaltsa eta pilotari altuera eman berriz ere atze aldera eta Zabalaldera ere bai Arrietak eta gero Etxekoloneak defentsa lanean pilota hori berriz ere frontisean jartzeko aukerarik ez, kontu amaitu da partida 22 Arrietak eta Mugikak 11 Etxekoloneak eta gaur Mendibururen ordezko beharrak egin dituen Oskozek eta 9tik 5. puntua lortu dute Eneritzek eta Maitek eta partida guztian zehar erretransmisioan zehar aipatu dugu puntu hau garrantzitsua zela gorrientzat eta 5. lortuta bestelako aldarze batekin joango dira aldageletara Eneritz eta Maite. Bai, poze eder hartu izanen dute Eneritz eta Maitek puntu hori eskuratuta, azkenean hor lehian sartzen dituzte bizi-bizi, ez? Bertze, oraindik uste dut bertze 3 partida jokatu beharko dituztela eta bueno, alik eta puntu gehien eskuratu behar dituzte eta nik uste hau urrengo 3 partidu horiek aurre iteko bereziki importante izanen dela beraien animorako eta aldarterako. Etzabiltza oker irantzu bihar izango dute urrengo hitzordua Maitek eta Eneritzek Nafarroan eulaten eta datorren astean jokatuko dituzte falta dituzten biak, batetik Kertzpanaiz Otxandion eta bestetik Eneritzen herrian Azkoitian
Eta falta zaizkien hiruetatik bat gutxienik lortu beharra izango dute. Eta bakarra lortuta posible bada Iturriagak eta Orbegozok 22 ez egitea. Falta dituzte bi partidetan. Bai, hori da, baina Iturriaga eta Orbegozok bertze bi partidu horietan ere agian punture bat eskuratzen aldute, beraz ezin dute deustara konfiatu eta azkenean bi bikoteak ere partidu guztiak irabaztera ateri beharko dute eta horre puntuen araberako sailkapena bada nik uste dute azken jardunaldian jakingo dugula. Nik uste bai, bihar 8 arte Azkoitiko jaialdi ura bukatzen den arte ez dugula zehazki jakingo zein bikote izango diren aurrerako eta zein ez diren finalerdi erabakigarrietara sailkatzeko moduan izanen, baina txapelketa luzek pizgarri hori ere badaukate. Emozioa eskatzen du pilotazaleak eta ados pilotaren binakako txapelketa nagusiari dagokionean behintzat. Emozioa eta estuasuna izango da azkenengo partidera arte. Irantzu eta alde horretatik pilotazaleak ez dira kexatzeko moduan izango. Bai, ala da, gainera txapelketa guztian erraten ari gara ez. Emozio handia dagoela txapelketa honetan, partidu ez dakigu gauzak nola joango diren eta txailkapena estu dabile azken momentura arte eta hori ere gozagarria da ez. Hemen txapelketa segitzen ari garen ontzat, partidaz partida, partida politak ikusteaz gain, emozio hori edukitzea ez, nork egingote duen aurrera. Eta ala komeni da? Horixen. Elkarrizketa setera joan aurretik azkar repasatuko ditugu partida honek utzi dizkigun estatistikak. Izarrietak 7 tanto bukatu ditu, 2 sakez atzera eta dejadaz eta beste bat bifaretaz eta 3 akats egin ditu. Maitek egindakoak 3 izan ditu, galdutako bat Airez 2 eta pilota moztuta bajatuta jaitsita bat. Naroa Etxekoloneak 4 egin eta beste galdu ditu, Airez ausaz sakez eta dejadaz bukatzea lortu du tanto bana eta aipatu dugun legez tanto bat, lau pilota utzi ditu galduta, eraman ezinik edo akats modura apuntatu dizkiogunak eta Leirek ere tanto kopuru bera egin eta galdu du, zabalean luze jarrita bukatu ditu 3-15 eta galdutako pilotak ere horren beste izan ditu Lanztarrak 3 hain zuzen ere. 48 minutu eta 22 segundoan gertatu da hori guztia eta azkenerako 22 eta 11 garaipena eta txapelketa honetan 5. puntua lortu dute Eneritzarri eta Azkoitiarrak eta Maite Mujika Eulatearrak Naroa Etxekolonea Zubietarraren eta Leire Oskoz Lanzarraren aurka eta gaurkoan partidaren amaieran aipatu dugun moduan lasaiago jokatzeko moduan edota lasaixiago aritzeko aukerarekin izango dira biharko partiderako eta hemendik aurrerako bietarako Maite eta Eneritz eta aurkariei dagokienean bat ere punturik gabe ez dute amaitu nahi izango Naroak eta Ane Mendiburuk ligaxka bat falta zaie eta azken horretan 22 egitea lortu eta puntu bakar batekin gutxienez etxera joaten diren bi nafarrak Irantzu. Ia bada behintzat txapelketa bukatzeko azken partidakin gustora gelditzen aldiren. Bakigu pilota horrela da, azkenean boladak izaten dira gauzak agian nahi bezala ateratzen ez direnak eta segiten dute gainera entrenatzen eta alegin guztiak egiten, beraz hemendikan ia bada azken partida horrekin lortzen duten eta guretzat ere gustagarri izanen da. Eta hemendik gaupa da batan Mendibururi eskuak gaizki ditu, gaur ez du hemen jokatzerik izan eta azken partiderako egiazko bikote titularra kantxan izaterik baden Naroarekin batera bikotea osatzeko moduan izaten den azken partidan. Hori da ez, osatu dadila eta bueltarako prest egon daiteken, partidu hori jokatzeko prest egon daiteken eta kantxan gozatzeko aukera duen. Eta osatu behar badu alik eta egokien, alik eta ondoen osadadila azken partida hori inolako eragozpenik gabe joka dezan eta bere ohiko maila eman dezan eta hauek esan da pixkanaka elkarrizketa setera hurbiltzen hasiko naiz bi garaieak Eneritzarri eta Maite Mujika da elkarrizketa postuan zain baititut irabazi ondotik zer dioten entzun ahal izateko.
Hementxe dituz bi irabazleak, Eneritz Arrieta eta Maite Mujika. Maite, gaur bertara etorri orduko aipatu dizut, gaurko puntua beharrezkoa zenutela, eta sailkapenean 5. izan dauzuentzat, lasaiago jokatzeko moduan zarete behintzat bihar herrian, Eulaten. Bueno, lo importante era sacar el punto hoy y para mañana nervios también, porque vuelve a ser importante si queremos entrar dentro de esos 4, pues bueno, todos suman y tenemos que seguir ahí. O sea, en Eulate también los nervios del pueblo de querer hacerlo bien, y es un partido otra vez duro, todos los que quedan son muy duros también, así que bueno, intentaremos seguir haciendo como hoy. Gaurko partida zertzera igaroko gara jarraian, gaurkoan bereziki bigarren zatian nabarmenago kargatu nahi izan duzue Leire jada neke puntua nabari izango zitzaiolako eta zuek ere igarriko zeniotelako behar bada, baina partidaren lehendabiziko zatian oso aldeko jarri zaizkizue gauzak. Aitaren batean 8 minutuan 9 eta huts eta 9 eta bat ere jarri zarete zuek aurretik, eta horrek beti ere laguntza pixka bat eman egiten du. Sí, ese inicio, pues bueno, nosotros hemos empezado serios, sabíamos lo que teníamos que hacer, no regalar, y bueno, ellas han hecho algún fallo más de lo normal, no han acertado, y nosotras también el juego no salían las cosas, y hemos conseguido esa ventaja. Luego, pues bueno, el marcador pone eso, pero los tantos había que pelotearlos, no eran fácil. Otros hemos empezado nosotras a mover y caían a su lado, no, pues arriesgábamos nosotras más y han caído al lado de ellos, pero pues bueno, cada tanto era complicado. Eta ordutik aurrera, bat eta 9tik aurrera hasi dira haiek partidan sartzen, eta gauzak apur bat estutu bizkizuete. 6 eta 13 eta 9 eta 16 ere jarri dira. Ordutik aurrera gero zuena izan da aginta emakila eta tanto sorta bat eginda berriz ere. 22 eta 11 azkenean garaipena zuek lortu duzue, bai garaipen alde batetik eta baita bestetik puntua ere, Eneritz. Bai, hor hasieran nahiko tartetxoa eta zau, geho nik usteat Leire hasi dela ja partidun ondo sartzen, da ja gainea bezala zetuztean ez gaineare, baina ja eta guk zer isok geure lan izan deu. Eta hasierako bentaja horren ikuste bukaeran beste lasaitasun batekin lasaixo joko dula eta hori zen dela gaurko gakue. Aurre aldean tanto dezente bukatu ohi duzu normalean eta gaur ere 7 utzi dituzu eta tanto hile batxo bat eginda joango zara etxera. Bai, egin zezan guztua hori, naiz. Azkenin Maite horratzin aukitzi plazer badek, bakik hor daula. Orduan, arriskea dautzeko aukeri daukek, baina lahatzeko ere bai, hor hankartetik laetan bat banakin horratzin egongo zala. Horrek ematen zeuria eharraek, eta horrek ematen aukeri tantu bukatzeko. Eman egiten baitu, segurtasuna Maitek. Bai, du dipe. Eta bikote gisa nabari da eta ikusten zaizue behar bezala, ongi uztartu zaretela. Bai, azkenin ez tek lehenengo aldizia askotan joka izan diau batea. Kantxan eta kantxatik kanpo behagin placer badek, eta ez ezago, apa, guztua. Azkenan... Congeniamos las dos y al final cubrimos, sabemos cubrir pues un poquito todo, el movernos ahí, pues bueno, a mí me puede costar un poco más, pero sabemos a dónde va a ir cada una y bueno, eso lo hace mucho más fácil también con Eneritz. Galdera bana biontzat, gaurko partida luzea izan da Eneritz, 58 minutu pasa iraundu neurketak, baina azken zatian asko gogortu da eta neke handiko tantoak, neke handia eragin dizuetan tantoak jokatu dituzue. Bihar urrengo partida, atxeden hartzeko oso demora tarte laburregia akaso gaurko partidak ze bilakaera hartu duen ikusita. Osatu galtzara, biharko emango aldiozue buelta arnasari. Bueno, komeni ez. Azkenin aztur bat baino gezotanto gauzikuk bi partidu jokatzie, egize rekuperatzeko hastia hundik izta hola, eta bi partidu gogor bat gola, mailetan aroan kontra, baina gu bihar dana matea jungatuk, eta ber zertetzen. Eta elkarrizketaren hasieran Maitek esan duen bezala, gaurkoa garrantzitsua bazen, biharkoak ere traza berbera izango duzuentzat, bihar ere puntua egitea oso garrantzitsua izango baita, jada 6. lor baita zakezue. Bai biharkuk eta bai urrengo aztein beste bizauzki hau, eta dana lortu berko dela, porque hor gatxaudek 3 bat bikote oso tarte txikisegin, eta danak ez bai lortzen oso zaila izango lauzia pasatzea. Azkena zuretzat Maite, bihar Eulaten herritarren aurrean ariko zara, herritarren berotasuna jaso ahal izango duzu, baina horrek batzuetan badu beste aldea ere, urduri jartzen altzara, herrian jokatu behar izateagatik. Bueno, siempre impone un poco, ¿no? Al final tú quieres demostrar allí, aunque les conoces a todos y he jugado muchas veces, pues bueno, siempre quieres hacerlo todavía mejor. Entonces, bueno, ese puntillo tiene, pero tiene también
que es el frontón donde yo también he estado y que tengo muchas ganas de jugar esta txapelketa ya. Es la primera vez que con el campeonato parejas estamos en Eulate y va a ser pues todo un honor, un orgullo y una gran satisfacción jugar allá. Bikote zaila aurrean, Barrokal eta Naroa Agirre. Sí, la verdad que muy duro porque pues bueno, Maggi en los cuadros delanteros pues se mueve muy rápida, físicamente también está muy bien, y luego Naroa pues es una... atrás, izquierda, derecha, mueve fácil la pelota, está en un momento muy bueno, y bueno, nosotras también pues tendremos que intentar buscar algún fallo o provocarles por lo menos que fallen. Ikusiko dugu horrenbestez biharko partidan zer gertatzen den. Eskerrik asko neskak, gozatu gaurko garaipenaz eta bihar arte. Eskerrik asko. Hauexek bi garaien hitzak, Eneritzen eta Maiteren hitzak, eta badatozkigu txintxo elkarrizketa setera, gaurkoan Burumakur garaipenik lortzerik izan ez duten Naroa Etxekolonea eta Leire Oskoz. Neskak hasieran ies azkar egin dizuete, 10 eta huts, 9 eta huts eta 1 eta 9 jarri dira eurak aurretik, eta horrek behar bada partidan hasieratik aterarazi zaituztete, baina gero partidan sartzea lortu duzuen enean, zeu hasi zara Leire pilota gehiago gozatzen eta zeure maila eskaintzen, zeure ohiko jokamoldea plazaratzen. Bai, bueno, beraieko arras ongi gaitu dire. Gu, bueno, lehenbiz ez gara ongi gaitu, baina, bueno, gero ja, postaka batzuk dira indiogu. Nabaritu zaizu, azken 3 hilabete hauek aurrelari postuan eman dituzula. Jainirekin batera promozio txapelketan. Bai, arras gustora ditu naiz, eta, hoi da. Eta gustatzen zaizu aurrealdean jokoa pixka bat nahastea. Bai, hoi da. Gusta ezai bitan aitzia, eta bai. Eta Naroa, zuri dagokizunez, aurrealdean tanto batzuk bukatzen saiatu zara, tartean kontragantxa batzuk eta txapa batzuk ere izan dituzu bidean, eta horiek eragotzi egin dizute tantoak amaitzea, baina alere lau bukatu dituzu, eta hoi baino gutxiago galdu duzu, naiz eta txapa batzuk izan diren tartean. Bai, bueno, lehen zuk santzuna ez, horrez hasiera txarra mandiogula partiduri, eta bueno, gero orduan ja buruak lan asko egiten du, eta malda gotxin jarri zigun horrekin, konfiantza ere bai joan egiten da, egia da bestik bai Maite eta bai Enerit gutxi galtzen pilotarik dire, beraien lana ongintela, baina bueno, saren nuke guk gehiago faiatu dugula, eta ni egia saren naiz oso komoderez ibili kantxan. Eta gero amaierako zatian bi tanto sartu dizkizuete aurkariek, eta hortik 22 joan dira zuzenean, aldean nabarmena baitzen euren mesedetan. Bai, azkenin hor bedetzi utzi hortan, gero buelta ematen saiatu gara bigarren zati hortan, baina bueno, indiguten tartia ja handia zen, buelta emateko lan handia inbarra zegoen, eta bueno, gero egia esan hori, Leire arrunto ongi hasi da pilotan hasten, pilotari maten, eta berak eutxitu tanto asko, eskerrak berari, eta gero ja bukeran ezin zantxu da borobildu. Partida bat geratzen zaizuen sailkapen ligaskari agurre esan aurretik, datorren astean jokatuko duzue, falta duzuen horixe, eta hor bai 22 egitea nahiko duzue, gutxienez txapelketa garaipen batekin agurtzeko. Bai, hori da, hurrengo egandin daukigu gure azken partidua, beste partido bat gozatzeko eta demostratzeko bueno, pilotan aitzeko, eta bai, dudikan gabe saiatuko gara, 22 haietzen, eta seguro hurrengo igandekoa zanen dela garaipena. Eta gaurko azkena, partida gogorra izan da azkenean, tanto batzuk piloteatuak eta gogorrak ikusi ditugu, nola bukatu duzue eskuetatik? Ez, nik eskutatikan taula aitzakirikan gabe, igual ez ziten askorikan sartzen pilota eskuan, minio ez aitzakirikan gabe. Nik ere ongiak ditut eskukin, osake ongi. Ongi bukatu duzu. Bai. Ederki, eskerrik asko neskak, eta gaurkoan garaipenik lortzerik izan ez baduzu ere, altxaburua laster. Vale, eskerrik asko. Zuri. Hauexek lau pilotarien adierazpenak, eta hauek esan da, elkarrizketa postutik bagatoz, jaialdiei amaiera emateko ohiko kokagunera, geure ados pilotaren lagunek atontzen diguten kokagunera. Gaurko jaialdia amaitu da irauntzen, 22 eta 11 lortu dute azkenerako garaipena Eneritz Arrietak eta Maite Mujikak Etxekolonearen eta Oskozen aurka. Partida gogorra izan da, eta behar bada
biharkoari begira izan lezake eraginik, Arnasari buelta emateko tarte laburra izango baitute Eneritzak eta Maitek. Bai, tarte laburra dute rekuperaketa hori egiteko, baina bueno, egia da markagailua benpin tanto gehiegi ere zituztela jokatu, ez? 22-11 horrekin, naiz eta bueno, bere gogortasuna izan duen eta bere alegina egin duten, baina bueno, nik uste biharkoari begira aukeren barruan beraientzat nahiko positiboa izan dela. Eneritzek adierazi digu ohituta daudela asteburu berean partida bat baino gehiago jokatzera, baina txapelketa betean eta hain egoera larrian egonda atxeden luzeagoa eskertuko zuketen. Akaso? Bai, azkenean bai uda aldean eta lehenago ere maiz tokatzen zaigu partidat baino gehiago jokatzea, baino egia da txapelketan txapelketa berak ekartzen duen tensioarekin gorputzak ere gehiago eragiten duela, ez, muskuluari eta bueno, jokatzeko modu horrek gorputzari eta agian errekuperaketa luzeago bat bai egokiagoa izango litzateke. Hurrengo jaialdia bihar Nafarroan Eulaten eta hor ere bi partida arras interesgarri. Bai, alaxen da, ez? Nik uste gainera Eulaten giro oso polita bilduko dela, ez? Hain jokatzen baitute bertako bi pilotarik. Eta bueno, partida politak izateaz gain nik uste dute giroa bera ere oso polita izanen dela. Eta Barrokal eta Agirre, Arri eta Mujika bigotearekin berdinduta dago puntutan. Partida gutxiago dituzte jokatuta bi Gipuzkoarrek, Nafarraren eta Gipuzkoarraren aldean, baina haientzat ere azkenengo puntu hauek lortu beharrekoak izango dira. Bai, eta hortzen lehia bizi-bizi izanen dugu, ze puntu hori eskuratzen duenak haunitz izanen du egina, eta naiz eta ez den erabaki horre izanen, nik uste oso garrantzitsua dela biharko puntua beraientzat. Eta gaurkoan Arri eta Mujika bikotea izan den egoera bertsuan izango da, Iturriaga Orbegozo ere, haiek laugarren daude oraingoz sailkapenean, baina asteburu honetan gertatzen denaren arabera sailkapenak aldaketak jasan ditzake eta goitik bera edo betik gora bikotaren batek egin lezake, eta biharko partidan Iturriagarentzat eta Orbegozonentzat ere 22 tanto egitea oso baliotsua izan daiteke. Alaxen da, ez? Nik uste oso garrantzitsua dela hientzat eta hortan saiatuko direla puntori lehenbailen eskuratzen. Eta aurrez aurre izango dituzte Andre Aldaregi eta Olatz Ruiz de Larramendi dagoeneko puntuekin ez dute sartzeko aukerek izanen, baina bueno, Olatz bertakoa da eta pentsatzen dute paperrona egin nahiko duela eta puntu hori eskuratzera aterako direla hala ere, beraz lehia oso bizia ikusiko dugu. Eta batzuetan presiorik gabe jokatzeak, partida hobeak eta tranquilagoak jokatzeko aukera eman dezake eta lasaitasun horren barruan joko alaiagoa plazara dezakete bihar Eulaten Andreak eta Olatzek, nervioek ez duten Olatz kikiltzen. Alaxen da, zuk erran duzun bezala, ez? Eta nik uste kikiltzeko, normalki ez da horrelakorik ez da horrela izaten, eta Olatzeri olako egunak gustagarriak zaizkio eta normalean maila oso polita ematen du. Beraz, Iturriaga eta Orbegozorentzat ere oso partida zaila izango da, beraien hobena emango dute kontra dutenak ere, eta nik uste gogotsu, ez? Ikusteko partida horrek zer emango duen. Eta ipatzeko beste kontu txiki bat ere bai, ez da pilotaleku bereziki luzea eta badakigu Olatz normalean dezente arroduzalea dela, 8 kuadro ditu, errebote asko ez ditu denotzen, bestela gularri izango gara eta komentario postutik. Biharkoan nik uste gu oso txokoan ibiliko garela, azkeneko puntan jarriko digute, tokia beharko baitute pilotariek, eta gure gana iristen badira ere tokia eginen diogu, ze plazerra izanen da holko pilotak adakustia. Euren atxan nik uste gertu sumatuko dugula bihar ez baita Larrandia, Eulateko pilotalekua, baina horrek ere badu xarma eta alde horretatik ere gozatzeko izango dugu guk ere lizentzia. Hau esan da ipa dezagun biharko jaialdia zein izango den, Iturriaga eta Orbegozo hariko dira lehendabiziko partidan Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka, eta bigarrenean berriz Maili Barrokalek eta Naro Agirrek jokatuko dute Gerriko Gorriz elastiko urdinez jardungo duten Eneritz Arrietaren eta Maite Mujikaren aurka arratsaldeko 6etan emango zaio hasiera biharko Eulateko jaialdi horri, eta horren aurretik bosteterdiak inguruan ados pilotaren pilota eskolaren eskatxikiak izango ditugu lanean, partida bakarren bat jokatzen arratsaldeko 6etan gero maila nagusiko pilotariei toki eusteko, eta 27. jardunaldiari dagozion Iturriaga Orbegozo Aldaregia Ruiz de Larramendi partida eta ondoren Barrokala Agirre Arri eta Mujika partidak joka daitezen. Giroa izango da
eta zuek bertara eulatera hurbiltzerik izango ez bazenute, YouTube piztu eta Dos Pilotaren YouTubeko kanalaren bidez, jaialdia etxetik goxo jarraitzeko aukera ederra izango duzue. Plazer baduzue, bihar izango dugu berriz elkarren berri pilotazaleok, izan ongi, arratsaldeon, Zegamatik. Horixe, ongi izan.